Erneko Palmer, mailaldiko jokalaria, goian ez dutzen, lerroa. Erdiaketa, errematea eta ozta ezin. Baloiari eutsi. Alex Remiro eta gaur Stanford Bridgen Aston. Pasea aurrera, bikaina izan da pasea. Zutxitzen hanketan geratu da. Jangel Herrera, lehen esaten genuen, area hartzera iritsi, zartatzi zelai erdiak, Zutxitz, takekubo arean sartu da, Japoniarra, jaurtiketa, atera ezkerrez baloia, zuzenean, esira, aurrera jarrituko du kubo, bikain, eskuinez egin du erdiraketa. Etan urte gogorra dator. Erne aukera Oskarsonek, errekortea, eta bikain berri Jangel Herrerak, Zutxitz, errekorte bat, baloiari eutsi, bueltardia eman, jaurtiketa, Sergio Gomezek. Aukera eman dio beste, Realaren laugarrena dagoeneko eta gola, gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, mina handia egiten ari dira. Baloia atera dute, ondo estutzen ari da Reala, estu eta larri, ezkerra, nabaritu zen. Risek eta berriro ere goitik erraztasunak partidaren astapenean bezalaxe eta Realak gola irentzi egin du esadaiko hartan. Erne, berriro ere area barruan Chelsea, beste aukera bat. Ligako lehenengo partidan egongo direnak. Cole Palmer, zango litzateke, gero bestela partidak oso sakabanatuta daude, Erne, hortik eta Palmer, hor da arriskutsua zenbakia, ezker zitala du, area ertzera. Malo gusto. Frantziako selekzioan ari da. Oskarson pase atzera, aukerako baloia, Mikel Lentza gunea. Lehen galantzi zingo ditzen lehenengo baloia balora botatzea. Barren ezkere galekoa. Urientez, jaunaren garaitik eta lehenagotik ere badato. Errematea, errendimendu nola izan den, eta aldearen bilakaera nolakoa den, baina askotan, bai, 28 urterekin. Sakon pasea, Joao Pedro berriro ere bakarrik geratu da. Eta errazegi ere oraingo honetan gola. Ez egokia. Erne, erdirak aldaratzea berriro ere Realak baloia berreskuratu Turrientesen bitartez. Jaurtikuan baloia. Estebao, falta ateratzeko prest. Alboko falta.